Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Esperimentua gaurkoa, Esperimentua bai, baina kontua da esperimentuek batzuetan kale egiten dutela, ez direla ongi ateratzen, eta kontrara ni oraingo hontan nahiko lasai nago. Ze, konfiantza totala dut Lara Madinabeitiaren eskuetan. Hemen Bai. teknikariarengan konfiantza totala. Bai, totala. Probetekin, mikroskopioekin, guztiekin da bilalara. Bai, batez ere probeta izan badaiteke soinu mailaren baliokidea edo, ez da, batez ere horrela bai. Bai, hori da. Edizioan artista bat dela, hori da laburpena. Eta eskerrak artista bat den, hori, bere bai. Eskerrak eta batez ere oraingoan ze esperimentua hauxe da, entzule. Guk lan egin dugu eta orain zuei nahi dizuegu eskaini bai prozesua bera, bai eta emaitzak ere. Txango polit baten kronika ere dakioke, honi gainera, esango nuke ez, kronika, estilo bat. Hori da bai, ona hemen zenbait pista. Mikrofonoak eta grabatzeko gailuak hartuta, Hernanin izan gara maiatzaren 10ean, larun batean, hasiera batean ekaiztxu eta euritxu izan behar zuen, baina azkenerako ateri eta atsegin izan den goiz eguerdi parte batean. Zeharkatu ditugu kaleak eta erreparatu diegu hormei, aterpei, komunei, inguruan genuenari. Bai, hori da, mikrofonok hartuta bai, baina ohiko estudiotik kanpo eta zenbait herritar bidelagun genituela. Grabatu genuen gaurko saioaren parte handiena izanen dena, eta horregatik ona hemen gertatu zenaren laburpen gixako bat, zuk ere distantzian izanik ere izan dezazun orduan ikasi genuen guztiaren mokadutxo bat behintzat, sikiera, eta horixe, gozatuko duzuelakoan, egin dezagun bada, Hernanira, salto. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Horixe kontakizun baten gixara, kronika baten gixara kontatuko dizuegu, gertatu zen hori. Ailegatu ginen, larun batean Hernanira, bildu ginen zenbait berria lagun eta berriaren irakurleekin, Gudarien plazan, zehazki, eta bildu ginen baita ere zenbait aditurekin, berehala aurkeztuko dizkizuegu. Eta, behin bildurik, hasi ginen, Ane eta biok bereziki, spoilerrak botatzen, behintzat ohartarazpenak egiten, eta, nik pentsatu dut hemen ere merezi duela horiek kontatzea. Spoiler horiek, bai, ez da? Bai, edo hietako batzuk, behintzat. Behintzat batzuk, hori da. Eguneroko zurrunbilozoroa gehiegi ere txoratu ezkaitzala saiatuz egiten dugu hemen aurrera astez aste, 15ean behin Berria FM badakizue. Saiatzen gara zurrunbilo horretatik, burua ateratzen, zera esan ez bezala. Orain, honi buruz hariko gara, ez? Hori egiten dugu tartean behin. Diogu nolabait, hau ere jorratu daiteke, betaurreko moreekin. Baina azken esaldi hori ez alda nahiko zentzugabea, ez? Esatea hau ere jorratu daitekela. Betaurreko moreekin ederki jakinik dena azter daitekela alaxe azken finean. Betaurreko moreak jantzirik, begirada feminista txertaturik. Eta hori da kontua, hain zuzen, diogunean dena jorratu daitekela betaurreko moreekin egiazki diogula hori. Eta ondorioz, alaxe begiratzen aldiegula zapaltzen ditugun lurzoruei. Adibidez, gure etxea bizilagunaren gandik bereizten duen horma horri, edo begiratzen aldiegu alaxe arropak eskegitzeko erabiltzen dugun sokari, edo balkoiei, edo egunero zeharkatzen ditugun kaleei, zebrabidei, plazei, funtxean eta laburbilduz, alaxe begiratzen aldiogu bizi dugun hiriari. Eta hori bera, hori egin dugu asteburuan Hernanin, eta ez kasualitatez Hernanin inondik ere, aurkeztu genituen gure buruak jendaurrean, aditxu jakina, eta ondotik, hau izan genuen izpide. Egunon guztioi, mila esker
hemen izateagatik. Nor garen esan da, non garen esateko nintzen, baina bueno, argi dago Hernanin gaudela, gudarien plazan. Eta bueno, gaur gure betaurreko moreak hartu eta onaino ekarri ditugu gure mikrofonoekin batera, inguratzen gaituzten kalei eta espazioei begiratzeko, kasu honetan hemen Hernanin, baina ez da kasualitatea, herri hau aukeratu izanaz dugu hautsaz aukeratu, dakizuen bezala hemen ibilbide morea sortua baitute, berdintasun kontseiluaren ekimenez, besteak beste herriko kale eta plazetan islatzen zen eredu patriarkala irauli eta herriarekin lotura duten emakumeak eta transpertsonak omentzeko eta haiei aitortza egiteko. 2023an aurkeztu zuten, 10 puntu ditu, baina zertan datzan hobeki ezagutzeko gurekin dugu Maialen Apezetxea, berdintasun kontseiluko kidea, azalduko dizkiguna nondik norakoak pixkat sakonago. Egun on denoi, eta eskerrik asko lehenengo berriari ere hau antolatzeagatik. Ni pixka kokatzearren ibilbide morea, bai berdintasun kontseilutik eta bai udal berdintasun arlotikan lan ardatzetako bat beti izan da oroimen historikoaren berreskurapena, ez? Historia ofizialean emakumeak eta zer esanik ez transpertsonak desagertuak izan gea eta ikuste baituzue historia liburutan eta apenas agertzen gea, ez? Orduan hainbat ikerketa beka egin dira batez ere hasieran emakumeek egindako ekarpen kultural, ekonomiko, sozialak eta jasotzeko eta herritarrei ezagutzea emateko. Azken urtetan LGTB pertsonen inguruko ikerketak eta ere egin dira eta hor kokatzen dugu ibilbide morea ere bai, ez? Dena hasi zen Andre Kaleakin, hemen hasten den Andre Kaleakin, berdintasun kontseiluan eta herrian baginan pertsona batzuk, gure familitan eta Andre Kalea deitzen ziotena kale honi, Kardaberaz kalea deitzen zen garai hortan, ez? Eta orduan pixka bat hasi ginen ikertzen, eta jakin genuen, artxiboan behidatuta, 1886 eta 1900 urtetan, osea, 4 urtetan zehar, Andre Kalea ofiziala izan zela. Euskeraz Andre Kalea eta gazteleraz Urumea deitzen ziotela. Gero, Urumea jarri zuten, eta 1927an, aita Kardaberaz, o padre Kardaberaz jarri zioten, ez? Orduan konturatu ginen nola, ofiziala dan zerbait, batean, hola, aldaketa batzukin, nola desagertzen den, eta historian zehar, ez bada transmititzen, galdu iten dela, ez? Orduan hasi ginen Andre Kalea berreskuratzeko lanetan. Eta ikertzen, hartu genuen Hernaniko kale izendegia, eta konturatu ginen, 80 kale eta plaza izenetatik, 27 zaukatela gizon baten izena. Gizon erreala, izena bizenekin, eta aldiz, ez zegoen emakume bakar baten izena. Zeuden hazian, Agustina, Zikuñagako ama, erlijioakin lotutako izen femenino hauek, 5 ziala, baina ez zegoen emakume errealik, ez? Ordu, hasi ginean hortan lanian, eta jabetzen ere bai, ze importantea dan, kale eta plaza izenek emakume izenak ere ukitzea, ez? Azkenean erreferentzia gisa erabiltzen ditugunean, beraien balorea dakate, ez? Eta orain dela gutxi hildako Teresa Elbai antropologoak ere esatezun bezala, bai kale izena, bai monumentuak, bai arte representazioak, azkenean herri baten memoria sortzen laguntzen dutela, ez? Eta hurrengo belaunaldiei ze transmititu nahi diegun azaltzen dutela, ez? Guk garrantzitsua jotzen ditugun hoiei izena jartzean eta ondorengoei pasatzean, ez? Orduan erabaki genuen, guazen betaurreko moreekin begiratzea gure historia, beste erreferente batzuk sortzea, beste balore batzuk dituztenak, beste errelato batzuk, eta hola sortu genuen ibilbide morea. Esan bezala, Andre Kaleakin hasi zen, 2014an udalbatzan onartu zen aldaketa, eta gero etorri zen Carmen Adarraga, Aimar Elosegi Moio kaleare bai, pixkanaka, aukera auki genunean junginan sartzen, eta gero ibilbide more hontan, batzuk, izen aldatu dugu, beste batzutan plaza batzuk izena zaukatenak horri eman diegu, beste batzutan indegu osatu, ikusarazi, ez? Inditugu geltoki horiek. Ordu, nire partetiko ixe, espero dut gustatzea, ibilbide morean zatitxo bat ingo dezute oain gontan, eta hoxe, bidaion geltoki hauetatik. Ni esker Maialen, orain galderatxo bat eginen dizut, pixkat osatzeko kontatu duzuna, oso argi eta oso ongi azaldu arren. Esan duzun bezala, kale izendegia aztertzen hasi zinetenean, ikusten zenuten ez zegoela emakumeen izena bizenik inongo kaletan, beraz, arrakala edo utxune handi bat zegoen, hori betetzera etorri da egitasmo hau, eta argi dago argazkia oso ezberdina dela momentu honetan, baina gainera,
hautatu dituzuen emakumeak, disidenteak, gaiak, nahiko anitzak dira, askotarikoak. Beraz, aniztasun hori ere bilatu zuen zerbait da, helburu bat izan da, prozesu honetan. Bai, gero Hernanin ere baditugu adibidez zehatzak, adibidez, dakago indarkeria matxistak hildako emakume bat, Txaro Roman de la Fuente, justu, hil zuten leku batian, eta hor banko more bat margotu genuen, eta plaza horri eman diogu adibidez Azaroko 25 plaza, gero badaukagu transpertsona bat ere bai, Aimar Elosegi Moio Antza, Aimar Elosegi Antza Moio, kalea, eta pues azkenian herriko gertaerak dira, herrian, astindu edarra eman zigutenak, eta horrere kontuatu ginen, urrengo belaunaldietan, jendeak etzekin zeintzan Moio. Etzekin zeintzan Aimar. Orduan hor bagenula lan pixka bat egiteko, ez? Orduan Transmisiorako. Bai. Eta azkenian kale bat eukitza bere izenakin, bada, ez? Jartzen du izena, jartzen du zein zan, gero badaude liburuak eta historia, baino ikusgarritasun ematen du. Azkenean, izena duenak izana du, ez? Euskal esaera hau, azkenean izena ematen badiogu eta argiztatzen badegu, gero badauka reflejoa, ez? Orduan bai saiatu gea anitzak izaten, gero bai ditugu emakume individualak edo emakume realak, eta gero baita lanbidei lotutako lekuak ere bai sartu ditugu. Adibidez, industriako emakumeen pasealekua dakagu, hemen industriak pixo handia eduki du, industria beti gizonezkoekin lotzen dugu, baina emakume pila batekin dute lan hemen industrian. Hemen ondia lantegi pila bat, burruka pila bat ere, ezagunak dira hemengo emakumeen grebak, orduan hoiei ere aitortza egin genien. Orduan, saiatu gea individual, kolektiboak hor nasketa bat iten. Oso ongi, orain bizitatuko ditugu hoietako batzuk, mi esker Maialen Apezetxea Berdintasun Kontseiluko kidea, azalpen hauengatik. Azalpen hori izan genuen ibilbidearen atarikoa, bai, Hernaniko Udarien plazan, esan bezala. Bai, gustura aditu genituen Hernaniko ibilbide moreari buruzkoak, haren sustatzaile Maialen Apezetxearen ahotik, zehazki, jakin genuen badirela 10.more, ala deitu genien, eta jakin genuen aiei segika gendaitekela ibilbide bat, herrian barrena, ez da batetik bestera. Egin daiteke bai, baina ohartaraziko dugu ibilbide hori guk ez genuela orpoz-orpo segitu, horren ordez sigisagaritu ginen, jauzika, geuretzat aitzakia ona izan zen abiatzeko, baina besteren baterako bide guztia egitea ez da plan bat ere txarra, egia esan. Nik esanen dizut, itzul gintezke horretara nahi duzunean, Bai, agian besteren batean heldu beharko diogu, ze kontua da nekez kabiarazi daitezkela inbeste gauza goiz bakarrean, eta agian baten batek oraindik ere esanen du, tira, inbeste dira 10 puntu horiek ezin direla goiz batean egin, baina kontua da hori ez dela guztia, guk ibilbide moreari ez ezik, hirigintza feministari begiratu diogulako saio honetan. Eta ondorioz, reparazio historiko feministarekin loturiko elementuei ez ezik, begiratu nahi izan diogu arkitekturari ere. Eta jakina, arkitekturari loturiko hori ere ez dugu bakarrik egin. Ez, inondik ere eta eskerrak. Proiekta Urbes Kooperatibako Miren Bibes eta Patxi Galarraga arkitektoekin egin dugu bidea, zorroztu belarriak, datozen minutuetan adituko dituzuelako orduan eman zizkiguten azalpen argigarri ugari. Baina, lehenik eta behin, zer da hirigintza feminista? Hortaz ere, aritu ginen noski. Eman dezagun, hirigintza feministaren definizio bat saiatu gaitezen definitzen. Zuen osaketari esker, lortuko dugu definitzea. Baina aurrena, kaso, ohartarazpen bat, susmo nahiko konprobatu bat, eta da, hiriak ez direla denontzako berdinak, arrazoi, askotariko arrazoiengatik gainera. Baina besteak beste esan dezakegu ez direla denontzako berdinak, susmoa da, esanen didazue. Arkitektura eta urbanismoaren antolaketarako aintzat hartu den subjektua, zentroan jarri den subjektua, bat eta bakarra delako, edo izan delako aspaldi, kasu askotan behintzat. Eta subjektu hori izan da gutxi asko, gizon heldu eta ez zar bat, heldu bat, zuriare esango dugu badela, eta kapitalismoaren irizpideen arabera guztiz funtzionala den, gizon bat irudikatuko dugu horrela subjektu bezala hartu dena. Subjektua hori kapitalaren mesedeetan aritzeko moduan eraiki den hiriak ditugu ez oso biztara. Ideiak abstraktua dirudi, baina ikusiko duzue kalez kale zeharkatu dela nik uste argituko dugula gehiago hori eta ikusiko dugu. Eta litekena da aurrerantzean ez begiratzea berdin
gure iriei, nork bereari ere bai. Premisa hori ezaltze gutxak lagundu izaiguke, hobekisa gulertzen, baina haren kontrastean dago, iregintza feminista, aipatu dugun premisa honen kontrastean. Zuek, Miren, Patxi, ongi etorri berriz, nola definituko zenukete irigintza feminista? Gutxi asko, zuen laguntzaren premian gaude orain. Kaixo, egunon. Bai, definizio azkar bat ematekotan, esango genuke justu esan duzun guzti horren kontrakoa izan dela, ezta? Pixkat, eguneroko bizitzaren aldarrikapen bat. Nolabait irigintzak eta bai arkitekturak kaso gutxi egin dio edo balio gutxi eman dio eguneroko bizitzako askotan miseria dialako, ezta? Eta orduan erantzuna eman dio bestelako gai askori, ezta? Lan produktibo hori nola egiten dan, ze baldintzatan. Orduan horregatik imaginatzen dugunean subjektu hori esan dezun hori guk askotan karikatura esate dioguna. Gutako asko batzutan karikatura horren parte izan gara, hala ere, baina karikatura horrek zer egiten du, jan, etxe batian bizi, lanera jun, tartetxo bat hartu bere gauzetarako eta berriro itzuli, ezta? Oso modu linealian, ezta? Alde batetik bestera. Bizitza horiek karikaturak dira, ez dira realak, ez dira benetakoak. Danok dakigu bizitzak zorionez baita ere askoz ere konplexuagoak diala, ezta? Eta hor sartzen ditugunean bestelako gauzak, ez dianak bakarrikan lan produktiboa edo gure bizitza, ez dakite, aisialdia eta lan produktiboa ez dianak bestelako gauza asko dazkagula. Adibidez, norbaiten zaintza dakasunean horrek erabat aldatzen ditu behar horiek eta zuk egin beharrak, ezta? Orduan, nola erantzuten dio hiriak behar horiei? Normalian nahiko gaizki ez baitugu kontuan hartzen. Ez baitugu kontuan hartu hasieratikan eta normalian ez dira hartu. Ez dut esango irigintzat dana gaizkin dunik azkenian, ez? Baina duela 100 urte erabaki izan, karta de Atenas intzanean, erabaki izan, hiriak eraiki behar genitula zonifikazio baten bitartez, ezta? Esan, industria dagoen lekuan ez gea biziko, kutsadura txarra dalako eta ulergarria hor, ezta? Alde batetikan bizingo gea, lan aingo deu, aisialdirako zonaldiak eta jarriko ditugu, eta horietatik mugitzeko errepideak eraikiko ditugu, bideak eta bar. Zer gertatzen da subjektua dakasunean, horren karikatura danean, pentsatzen dezunean danok berdin bizi gehala, eraikitzen dezula modu batea, eta modu horrek ez dio da berdin erantzuten egoera hortan ez dagoen pertsona batei. Eta guztionek zer ikusi daka feminismoakin, egoera hortan ez dagoen jende gehiena, askotan emakumea da, edo emakumea ez baldin bada, mendekotasun egoeran dagoen pertsona bat, edo haurrak, edo adinekoak, edo estelakoak, ezta? Orduan, pixkat hori, ezta? Eguneroko bizitza irutze zaigu dela hor pixkat ardatza eta garrantzia eman behar zaiona. Gehitzeko ikez? Ados da Patxi buruarekin baiez dio. Eta horregatik, zuk aipatu dituzun detaile askori erreparatuko diogu ibilbide honetan, ikusiko ditugu zoritxarrez akaso gaizki dauden gauza franko, ongi daudenak ere espero dezagun baietz, horretarako egin dugu ibilbide hau Hernanin, eta ongi iruditzen baldin bazaizue, abiatuko dugu bidea, eta hemendik aurrera begiradak Erne eta belarriak ere zorrotz Patxi eta Miren zuen azalpenak aditzeko zein. Abiatuko gara lehenbiziko geltokira, ikusiko duzu orain zein den. Eskerrik asko. Eta beharrezko azalpenen ondoren, oinez hasi ginen eta lehenbiziko geltokia hauxe izan genuen, Leoka garbitokia. Lasaian ez ezatzu pista gehiagirik ere eman, zer horrek ederki esplikatu zenuen orduan ere, beraz aditu dezagun. Ibilbide morearen puntu batean gaude, seinaleak ikusi ditugu bidean, hau Leokako garbitokia da. Dakizuen bezala, etxeetan urik eta garbigailurik ez zegoenean, olako tokietan garbitzen zen arropa, hori baino lehen, ibaietan eta erreketan, eta lan gogorra izaten zen,
emakumeek egiten zuten, emakume pobreenek normalean, beste etxe batzuetarako lan egiten zuten gainera, eta, bueno, eskuz egiten zuten lan guztia, lan gogorra izaten zen, baina horretaz gain sozializatzeko espazioak ere izaten ziren olakoak, elkartzeko, haien artean hitz egiteko, eta bueno, puntu garrantzitsuak izaten ziren. Lehokako garbitoki hau garrantzitsua izan zen hemen Hernanin, 1528an eraiki zuten lehen aldiz, hemen iturriaren inguruan, eta 1674an eraberritu zuten. Gerora, hainbat esku hartze egin zituzten, egungo garbitokia 1916an eraiki zuten arte. Eta, hainbat urtez hemen hau lanerako eta topatzeko leku bat izan zen, baina ondoren erabiltzeari utzi zioten eta abandonatua gelditu zen, utzita. Ariketa 2000. Urtean, langile ikastolako ikasle, gurasoek eta langileek garbitu, eraberritu eta historia jaso zuten arte. Eta orain berdintasun kontseiluak hartu du lekukoa, batoki hau zaintzeko, haren historia jasotzeko eta hemen lan egin zuten emakumeen historia ere jasotzeko. Eta, aipatuko dut hemen dugula gurekin Nekane, Hernaniko bizilaguna, berak parte hartu duela prozesu hortan, ikastolarekin izan zen, ezta? Eta, ezakit kontatu nahi duguzun zeo zer honi buruz? Aipatu ez dana baita ere, zan erropa garbitzeko lekua, baina baita ere sozializatzeko lekua. Eta, oain egiten dira lehoka bezalako leku eta ikerketak egiten diran ikerketak, ateratzen da asko emakumean, naizta erropa ez eduki etortzen ziala berriketan aritzeko, ez? Orduan, da punto bat, ez? Gero lotuko dut Andrekalekoakin, zergatia, ez dakigu Andrekale familien esautzen genuen Andrekale bezala, hori rebindikatu genuen, eta baino nundi sortzeu dan izena ez dakigu. Eta teori bat da, Andrekale esate zitzaiola, Donostitik eta jende aberatsak ekartzen zulako erropa garbitzea, Hernaniko emakumeak hona etortzen zian erropa hori garbitzea. Orduan, Andrekalen biziziala emakume gehienak, horiek erropa garbitzen zutena. Orduan, hori da teori bat hortik etorrikote dan. Gero kontatuko ditut beste bi, eta bat zuentzat bereziki galdera. Oso ongi, mi esker. Gero pasatuko gara Andrekaletik, Ibilbide Morearen puntu bat badelako, eta aipatu duzu ezta, etortzen zirela arropa garbitzera, eta sozializatzea batzuetan arropa garbitu gabe ere. Beraz, hortxe apuntea. Eta miren, Patxi, zurei galdetu nahi dizuet kontu bat honen inguruan, izan ere, esan dugu orain lan bat egin dela, toki hau berreskuratzeko, haren historia jasotzeko eta ezagutarazteko, baina hiriko ondareari edo herriko ondareari begiratzerakoan genero ikuspegia txertatu ezean, olako espazioak ez dira aintzat hartzen eta emakumeenak izan diren espazioei ez zaie agian duten garrantzia ematen, ez? Bai, hor ondarean inguruan, Betorreko Moriakin begiratzea daukagun ondariai garrantzitsua da batez ere ikusteko zer ez dagon. Hirigintzak araudi bat bete behar du, batez, hainbat araudi bete behar ditu, bada ondarian ingurukoa, eta kuriosua da ikustia, apo batian adibidez, zerrenda ondariana herri bakoitza daukan zerrenda horretan, zerrenda luzia da, baina batzutan zaila ikustia utzunia zer faltadan, ez da? Betorreko Moriakin begiratzea zerrenda horrei da batez ere utzune horiek ikustia. Zer ez daukagu ondare bezala herrian. Orduan batetik galtzen utzitugu hainbat leku, eta horiek nolabait berreskuratzea, ariketa politika izango litzake, baina behintzat ondo dago gero burua begiratzea eta gogoratzea zenbait gauza ez ditugula sartu eta beraz ez ditugu babestu eta galdu inda. Hemen ariketa honei esker lehokakoa hementxe daukagu, beste herri askotan galdu da. Baina ondaria zer izan beharko luken da zer ez, batez ere zer izan beharko luken galdera hori, feminismotatikan, hori galdera interesantia da. Zer izango da ondaria guretzat, gizarte bezala. Eta hor, ariketa potentea guendik iteko da gau.
Bai, eta etxeko lanei buruz esaten duenean garbiketa lana azkenean gaur egun bakoitzak bere etxean egite du normalian, eta askotan esate du lan oso isolatzaileak diala, ezta? Norberak bere etxean egiten ditunak bakarka eta denbora asko kentzen dizutenak. Esate zenun hori, ezta? Jendia sozializatzera ere etortze zala oso garrantzitsua iruditzen zaigu ikuspegi hori azkenean, ezta? Lana, ezkutuko lana hau azkenean elkarrekin egiteak laguntzen dula baita ere lan horri garrantzia ematen eta sozializatzeko aukera horrek pentsarazten digu, zenbat iraultza txiki pentsatuko tesian, ez da, holako lekutan. Andre kalera sartzea argara, lehenago Maialena Pezetxeak eman dizkigu zenbait pista kale honi buruzko, baina Maialenek bakarrik ez. Nekanek ere zenbait pista azalpen hobek izan da eman nahi dizkigu eta emanen dizkigu Andre kaleari buruz. Aipatu digu Maialenek, 2014an errekuperatu zela izan hau, aurretiaz izana baitzuen, agiri historikoak erakusten duten bezala. Nekane, zer duzu kontatzeko, guk baino gehiago dakizu. Kontatzeko hemen jarri gehatxo kontan esan dizuet gelditzeko, ikusten dialako, hau da Andre kalea, eta hori da kale nagusia, garai batean Camino Real edo esaten zana, talotzen zuen Donosti eta Urnieta aldea eta ateratzea, ez? Orduan, horrea iristen zeratenian, ez dakit niongo naizen, errepatu horko fatxadak, ze dotoretasuna daukaten, eta gure kalekoak, Andre kalekoak, sinpleagoa dira. Ez daude armarrik, forja, balkoitan forja deixente dago, eta politia da baita ere, baina dotoretasunean eta aberastasunean diferentzi bat dago. Eta orduan, hori biltzezian gizona, sagardotei gehienak hor egoten zian. Eta gizonak atatzezian horrea, ez? Eta orduan, pentsatzen da, bigarrengo teoria, lehokako esan dut, hau da beste bat, hemen gelditzen ziala emakumeak, umeak eta dendariak, eta nolabait lehen komentatu dezun mundu hori. Orduan, hortik etorriko litzaken izena hori ere, emakumeak hor gelditzen ginelako. Zatik hor gizonezkoak, emakumeak, eta atzeko kalian animaliak. Hor egiten zian ferik. Orduan, kategoriaren baitan, baita ere klasifikazioa. Emakumeak kalian egoten zianian, baita ere nik jasota daukat, nik etxe honetan jaio nintzen. Jasota daukat, amonangandik eta jende dadetuan daukanan gainetik izeoak, eta kontatzen zuten kartetan ibiltzen ziala kalean. Eta 2014an rekuperatu genuen izena, baina aurretik errekuperatu genitun kale hortako festak, eta festetan karta jokoan ibiltzen ginen emakumeak. Orduan, historia hori ere hor dago. Eta ikusiko dezute, denda desente, eta gaur larun bata izan da, movimendua egongo da, gero banatzaileak eta birena. Eskerrik asko Nekane, eta aixialdiaren aipatu duzu, esan baitugu hemen litekeena dela, ez da susmoa badela emakume asko bizitzirela hemen, hain zuzen ere, garbitzaileak ere hemen biltzen zirelako, dirudunek ona arropak ekartzen zizkietela, ondotik garbi tokira etxizitezen eta arropa garbitzera, baina sozializaziorako espazio ere bihurtu zela orduan, egonean egoteko, sozializatzeko eta alakoetarako. Eta aipatu duzuna, badela alako bereizketa bat kale nagusiaren eta Andre kalearen artean, estetikan ere ikus daitekeena, ikusi dugu gainera, jasoa dagoela, etxe bizitza askotan edo, bi atariko eraikinak gaudela, ez? Atari batek ematen duela batera eta bestera, berezketa hori are eta nabarmenago, ez? Erakusten du horrek. Bai, komunikatuta daude denak karkabaki, eta adibidez hemen ospetsua da baita ere aseridantza, eta aseridantza oinarrituta dago komunikazio horietan. Ez, nolabait gizonek dantza egiten zuten emakumeen bila, eta sartzezian etxe bizitza, zatik lehen dendak zeudela, baina denda gehienak zaukaten sukaldia. Eta etxe egiten genu, zatik tokatu zainei ere, bizitzea hor bian. Zan denda, gero sukalde bat edo, eta askotan ere logelak ere egoten zian. Eginen dugu aurrera, ikusiko dugu hobekixeago horrela begien parean nolakoa den kale hori, ikus dezagun Nekanek
aipatu dugun hori guztia eta galdera bat eginen dizuete Miren, Patxi. Orain zeharkatu ala ikusiko dugu nolakoa den fatxada kale hontan, gero, begiratu ere emanen diogu ondokoari, eta hemen ikusten dugu, hau ere ibilbide morearen parte dela, aipatu bezala, eta plaka hemen. Dena dela hemen Alde Zaharrean gaudelarik, baliatuko dugu aukera hau, aipatzeko ze garrantzia duen, hirigintza feministan ere aintzat hartua denez den gixan, Alde Zaharrak bizigarri izatea, bizigarriak bertako herritarrentzat batez ere, ez da horrek hori ere oso presente dago hirigintza feminista batera ikitzeko garaian, Miren, bizigarriak izatea, Alde Zaharrak ere. Bai, ez dizkizuet oina azalduko hemen Alde Zahar baten ezaugarriak, ze danok ezautzen ditugu gutxi gora bera ez da, baina kale estuak dira, etxe bizitzak ez altuegiak, gehienetan ez dauzkate garajiak, ibilgailuentzako garajiak lurtian, olako auzo batian bizitzeak badauzka bere zailtasunak, ez da? Baina baita ere, egisa edozein herri bizitatzera jute gainean, normalian saiatzen gala Alde Zaharra ikustea juti, ez da? Ze badauka nolako xarma bat, erakusten digu asko bere historiai buruz, nolakoa izan dan, nola garatu dan. Eta pena handia ematen digu, herri askotara jun eta ikusi Alde Zaharrak erabat degradatzen ari dela ikustiak, ez? Ez da erresa bizitzen, etxe bizitzaskok ez daukati igo gaiurikan, zahartzarorako zaila da, bizimodua beste modu baterakoa da, baina baita ere, badazka bere alde honak ere. Azkenean lortzen dezuna da, auzo kutsu bat, auzo sentsazio bat, ez da? Orduan, ondare bezala azkagun momentutikan, auzo hauek ondare bezala gordetzen ditugu momentutikan, udal asko jartzen dituzte zailtasun asko, bertan egin beharreko berrikuntzei eta ezta. Adibidez, herri batzutan esaten dizute, leihoak izan behar du egurrezkoak, leihoak mantendu behar ditugu Alde Zaharra dalako. Edo teilatutan ezin ditugu jarri plaka solarrak, edo ezin dugu igogailuan azkeneko makinaria, teilatuan jarruz, eta teilatua ere 5. fatxada da, beraz mantendu behar dugu bere hortan. Eraikin ederrak ditugu hemen, balkoi asko, estuak, etxe bizitza estuak izanen dira litekena hori da, ez? Alde Zaharrean, berrituak atzekaldean ikusten ditugu, baina egia da, hemen beharginak ere ikusten ditugu, orain lanean ez, baina bai horretan ari direla, bai, izan bedi, ez? Izan bedi bertan bizi direnen, bizikalidadea hobetzeko, eta ez postalago bihurtzeko kale hau. Patxi, nahi nizuke, zuri galdetu zuri irakurria dizuelako, baina inoiz aipatu izan duzu balkoiek ze garrantzia izan dezaketen hirigintza feminista batez ari garenean. Eta nik aitortuko dizut, harritu ninduen, hasiera batean ez nuelako ulertzen ze du ikustekoa balkoi batek hirigintza feminista batekin. Esanen zenidak orain zergatik denola? Arrazoi asko bat izan daiteke harremanean jartzen dulako espazio pribatu bat espazio publikoakin, eta aukera ematen dulako pertsona bat kokatzeko justu muga horretan, leiho bat baino askoz ere indartsua sentio horretan. Harremanean jartzen ditu bi mundu. Eta harreman horretatik irabazten ateratzen da gure ustez bilak. Bai etxiak irabazten du, baina baita ere kalia irabazten du. Etxe jotu iten du kalia, domestikatu nola eta esateko. Gehiago naharmenagoa da, Alde Zahar batean bertan gauden lekuan, ze askoz hurbilago gertatzen da, harreman hori askoz zuzenagoa da. Metro gutxi batzutera, derrepente harreman hori sortu dugu. Barandiak badima ezka, alegia, bai, garden xamara baldin bada gerriti berako hori, gainea pertsonari bere osotasun ikusiko dugu, eta gainea barukaldia ere pixka ikusiko dugu. Orain joera dago hori saihesteko, eta ez gara konturatzen zer galtzen egin horretan da, baina oso bezan daiteke, ez detaile tontu da, baina iruditzen zaigu ez genukela, bulta bat eman berke geniokela gai horrei, ze hamarkadetan edo mendetan iraunduen rekurso batek, holako baliabide, arkitekturako baliabide bat, hola, bapatian hukatzia edo baztertzia, bulta bat eman behar zaiola. Batetik, harreman zuzenean jartzen du. Bestetik, barruko etxeko lan batzu apoiatzeko balio duen espazioa izan daiteke erropa ez egitzeko noski.
hori ere ikusten dugu hemen, ezta? Hemen Erropa behar du bere lekua, baina baita ere etxean daukagun edozer gauza kiraztuna, guztia, zikina, gauza horiek nunbaitera berko ditugu. Gure etxe moderno hauetan, nire osaba bate ekartzea nahi atun bat, getaiara alako, eta ja, derrepente etxe hori krisis batean sartzen, nun jarriko eta atunan. Edo etxe batean, bizialmaia lau lagun da, eurila zaparrada batean nahizun da, iritsi da etxea, eta dauzkagu lau aterki guzti, lau txamarra erdi guzti, eta 8 honetako guzti. Bale, zin da plana. Zin da plana. Duan, etxe bizitza funtzionalak dialakoan, da zateko, ez, igual ez diain funtzionala. Balkoiak, alegira, harremanean jartzez gain, barrukaldia eta kanpoaldia, baita ere, adako apoio bat ematen diola, etxeko gauza askori, eta, ez dakigu zergatik, aztertu dugu. Eta bestetik, ongizaterako lekua. Kontaktuan jartzen gaitu kanpoaldiakin, o zuaitzekin, o zeruakin, o eguzkiakin, pandemiak behar izan dugu hori konturatzeko, ez da, bizitzeko. Baina, guain gure burukaia, balkoia ja lortu dugu, araudian arabera beharrezkoa izango da balkoia jartzia. Gure hurrengo burruka da, eskatzen dena baino, handilo bantzekila. Beitu eta ez dakit gogoan duzun, baina justu aldarrikapen horrekin bukatu genuen bai, geldialdi hau, Patxi Galarragaren hitz horiek aditu ostean, ezta? Bai, eta egia esan ni ordutik zilegitasun handiagoarekin sentitzen naiz balkoi bat eskatzeko garaian, jakinik kapritxoa ez dela, bat ere. Bai, horixe bera aitortu nion nik ere gero Patxiri, eta bertan ziren beste batzuei ere, bai, inoiz, zuk ere seguraski eskatu, ez dut eskatu balkoiri, baina desiratu bai, ezta? Eta gutxinez orain badakit ez dela soilik, edo ez dela kapritxo burges bat, baizik eta, izan badaiteke kapritxo edo eskaera feminista bat, areta lasaiago, ezta? Eginen dugu hori, ez bakarrik balkoia izatearena, baizik eta balkoi aski handia izatearena. Ez dakit zein zen minimoa aipatu zuena, gero Patxik ez dugu aditu orain, baina... Bai, mai txiki bat jarri eta biziren guztientzako lekua izan beharko lukeela esan zuela, uste dut. Hori da, bai, etxe batean zenbat bizi, behintzat horiek kabitzeko moduko balkoi bat eska daiteke. Hori apuntatu genuen. Hori bertan apuntatu genuen, hor ginela, Andre kalean, oraindik, eta gogoan duzu nora jo genuen, ondotik, ane? Bai, Renfe ingurura. Erna ditu nizkizun azalpenak, ez? Uste duzu? Zongi. Ederki, hemen geldituk gara orain, ez da ez ibilbide morean, propio aukeratutako puntuetako bat, ez da puntu moreetako bat, baina bai interesgarria orain aipatuko ditugun zenbait jorratzeko. Batetik, badoakigu hor bekaldean zer dugun, inguru hortan, garraioaz hitz egiteko aitzakia ona, ezta? Renfera zuzenean ailegatzeko bidea hemen dugulako, eta horregatik, ez da hemen dugun garraio bide bakarra, noski Hernanin, autoak mordoa ditugu hemen, autobusak ere bai jakina, baina hemen Renfe esaterako, eta horrekin aitzakia. Kalidadezko garraio publiko batek, herritarren beharrak bermatuko dituen garraio publiko batek, ze garrantzia du iregintza feministan, Miren? Bere bezikoa, berez. Azkenean, ezin dugu suposatu gutako bakoitzak bere behar guztiak asetzeko kotxe baten bitartez egingo balu, asko zerrexo izango litzake segurazki, askoren ikuspuntutik, ez da? Baina hori ezinezkoa da. Orduan, garraio publiko eraginkor bat oso garrantzitsua da, batez ere, lehen aipatzen genuen subjektu, hirigintzaren subjektu izan den hortatikan kanpo gauden guztiontzako. Zuetako edo zeinek garraio publiko erabili izan baldin badu azken aldian edo azkeneko urtetan ikuste duguna da batez ere emakumeak gehala, garraio publikoan erabiltzaile, edo gaztiak, edo adinekoak, migratuak, gizonezkoak ikuste baitugu, askotan pertsona migratuak dira, eta hori gala da. Orduan, eta ikasliak, Bai, egin dezagun ariketa, baldin eta autobusa azten duten horietako baldin bazarete, bereziki goiz partean, lanerako, ikastolarako bide hortan, eguerdi partean,
ariketa egin eta benetan zenbaketa oso argigarria izanen da. Ikustea zenbat diren gizon, hasieran aipatu dugun, karikatura izan ere jarri diogu, ez da, baina hasieran aipatu dugun subjektu horrekin inoiz gutxi eginen du bat, autobusetan eta garraioetan dauden adibideak. Txin pasako dizut, bai? Nahi bauzu, zela. Bale. Hemen, Bai, ikerketa bat egin genuen horren inguruan, klima aldaketakin eta Euskadi mailako ikerketa bat egin genulako, eta ez da impresio bat, hala da, datuek esaten dute. Garraio publikoko erabiltzaileak, dira emakumeak, gazteak, hirugarreneko pertsonak eta disidenteak edo pertsona migratuak edo bestelakoak. Gizon txuri gazte edo lan egiteko adinean dauden gizonak ez daude. Eta ondorioz, beraz, kalidadezko edo behar bezalako garraio publiko bat ez duen herri batek, aiei guzti ematen die bizkarra, gizon zuri horri baino gehiago, ez da, hori dugu ondorioa. Eta horretaz gain gero baita ere dauz herri emate zaion garrantzia. Garrantzia ematen baldin badiogu lan produktiboai egiten dana ordutegi baten barruan, ordutegi horiek bai daudela, edo ikasketak egiten dianak baita ere ordutegi zehatz batzutan, ordutegi horiek badaude nolabait estaldura daukate, baina badaude beste ordutegi batzuk ez daukatenak. Orduan askotan, lan prekarizatuenak, gauian bukatzen dianak edo, hauek ez daukate erantzun bat garraio publikotikan, ez da? Jartzen dira ordutegi zehatz batzutan, bai jartzen dira autobus gehiago, tren gehiago eta bar, baina nik gabeko 12 bukatzen baldin badet, pabelloi bat garbitzia, kotxe bat erabili behar dut etxera itzultzeko, ezta? Horrek ez da aldakar zuzenean, irisgarritasunari oztopoak ekartzea, ondorio ez da kaso baita segurtasunari ere, edo segurtasunaren autopertzepzioari ere, ez da nik batetik besterako bidea egin behar baldin badut, ordu txikietan, eta horretan lagunduko ez dian autobus hori gabe, nik bideak oztopatuko ezkit edo eragotzi guztiz, ez da? Bai, baina horretaz gain irisgarritasunai buruz komentatu nahi genduna baita ere esan, adibidez hemen daukagulako oso objektu preziatu bat, dela igogailu bat. Daukagu igogailu bat konektatzen duna alde zaharra garraio publikoakin. Eta igogailu batek suposatzen du irisgarritasunan aldetikan magia. Azkenean aldapa bat igotzia edo bideo luze bat erabili behar izatea zailtasun handiak sortzen ditu eta denbora asko galduarazten ditugu baita ere, ezta? Horrekin denbora irabazten dugu eta jende askorentzako zoragarria hori erabiltzea, baina baita ere da segurtasunan aldetik edo hori aipatzen nahi zinaten derrigorrezko pasabide bat, ezta? Derrigorrezko pasabidea jartzen dugun momentuan sortzen nahi gara lehen aipatzen genuen puntu beltz horietako bat. Nik hemendik pasa behar dut, pasabidea pasakoet, gero pasarela pasakoet, eta gigogailua egongo da, eta hor zerbait baldin badago, norbait baldin badago ezkutuan, eta, behin pasatzen hasi naizela ez daukate ihes egiteko biderik, ezta? Orduan, oso garrantzitsuak da baita ere, derrigorrezko pasabide hauek ondo diseinatzea, eta hasieratik pentsatzea nun jarriko ditugun, agian ez da izango lekurik eraginkorrenean ez, baizik eta jende pasada gehien dakan leku batean jartzea garrantzitsua dela, ez? Nolabait begiak egon daitezen ingurutako balkoitikatik begira edo izatea leku bat oso erabilia, hori garrantzitsua iruditzen zaigu. Eta ikusi dugu, Renfera iristeko, aukera diferenteak ditugu zorionez, badira eskailerak noski, horretarako oztoporik ez duten personek aixe erabiltzeko, malda bat ere badugu eta ondotik miren baizuk aipatzen zenuen igogailu hori. Nahi nuke erreparatzea hor dugun karteltxo bati, hemen dugun farola gainean, hementxe, zer dugu? Komunak, ez da. Ez da geldialdi bat egin dugulako hor bakoitza komunera egiteko, baina egia da hemen badugula aukera komun publiko ez ere hitz egiteko. Hemen dugu kartela, okerrez banaiz, hortxe ditugulako erabilgarri. Ze garrantzi du komun publikoen eraikitzeak edo kokatzeak iregintza bat denontzako egokia eta bizigarria izan dadin, ezta? Eskatuko ez dut esplikatzeko, baina nik egin dut nire ariketa, bizkat galdetu nuelakoz. Susmoa izan nezaken edo sinesgarri zait, importantea dela iregintza egoki baterako komun publikoak edukitzea, baina zergatik. Eta topo egin dut, eta aipatuko dut hau, Clara Grid izeneko urbanista ingelesarekin, baietz dio Mirenek buruaz, berak propio eta pasioz eta luze aztertu duelako ze garrantzia duten komun publiko korretan. Dio, adierazpide oso nabarmena dela ikusteko genero diskriminazioak zenbateraino eragin dezaken halakoetan ere, ezta?
eta bueno, ikusi duelako, komun publikoak ere ikitzeko garaian, oraindik ere eredu patriarkal baten gainean aritzen dela jendea, aritzen direla, bueno, hortan dabiltzanak ez da. Batetik, nik hau enekien, baina omen, edo horrela da eta horrela erakusten dute ikerketek, emakumeek edo alua duten personek, gizon zisek, baino gehiagotan izaten dute premia komunera joateko. Eta ez bakarrik sistema endokrinoarengatik, baita beste askotariko faktorengatik ere. Izan menstruazioaren zikloaren barrenean, batzuetan eta besteetan premiak diferenteak direlako, izan baldin eta persona hori haurdun badago, haurdunaldi prozesu horretan ere badituelako beste premia batzuk. Eta zertan ezkutatu, kaso zakila duen persona batek errazago aterako du kanpora bere premiak asetzeko, ezta? Eta ez alua dutenek eta. Eta hemen besterik gabe bere leloak, grazia edo gustoktu zitzaidalako, Clara Grid urbanistaren leloa, berak zioen, we need to care about shit, eta esan dezagun, kezka gaitezen kakaz, ez da, hori. Horri ere, erreparatu behar zaiolako, egin du sarrera patxi, baina garatu dezagun, zergatik dira, hain importante komun publikoak hiri batean. Beharrak asetzen ditulako, gaina Hernaniko kasuan daukaguna da, gaina onduan iturri badakala, ez dago gaizkiz, batzutan baita ere hori ere galtzen jungea, jendeak egarri jauki ezake, o kakalarri jauki ezake, eta hori asetu behar da, eta debalde eta txukun. Eta orduan garrantzitsua nun kokatzen dan, eta zer eskaintzen duen, eta zer diseinu dakan. Nun kokatzen dan, kasu honetan, iruditzen zaigu primeran daola, noski, nahitaezko pasagune baten, zehan dago, hortxe, abia puntuan dago, perfecto. Gero, zer eskaintzen duen eta diseinuan, ez gauen sartuko, baina adibidez, gure buruan ariketa bat iten baldin badegu, komun autogarbigarri hauen ingurukua, egin dezagun ariketa bat. Dauka, komun bat, irisgarria, gehi 3 pixaleku kanpuan, gizonentzako, emakumeek nahiko lan hori erabiltzeko, beraz, udalak egin du 60.000 jo dezagun euroko gasto bat, eta gasto horretan, 80 esateit mirenek, eta gasto hori egin du, eta horrekin ematen nahi da aukera bat emakumeei eta 4 gizonei, zeparrukoa ere bada gizonentzako. Orduan, bakarrik horrekin, ariketa horrekin, esaten nahi geha, dirua erabiltzen nahi gehala, gehiago bere batzuntzako bestientzako baino. Beste aldetik begiratu dezakegu ariketa hau. Zer dala eta nik ikusi behar dut gizon hori pixanean hemendik. Zer dala eta gizona ikusi behar dut, gauza simboliko bat eta batzuntzako tontaki bat, inkluso batzuntzako egin dezatela kanpoan, bestela barrukoa zikin utziko dute, eta gaina horrela azkarrago dijoa lerrua. Zer ematen diogun garrantzia horretan, gure ustez, soluzioa behar batzuri, ez du izan behar. Gizona kanpoan egin dezatela pixa, beste soluzioa beharko genuke. Eta hirugarrengo begirada bat, gure ustez da, irisgarritasun aldetik arazo handiak sortzen dituen diseinuak dira, hau, sartzen naiz, dutxatuta ertengo naiz, edo atia irikituko zait, itxiko zait, barroa sartzen naiz, erosketako poltza hauek nun utzi horritut, putzu honetan o beste putzu horretan. Zapalueten hau zer da? Kakamokordo bat, papel buztia, erropa txintxilik usteko zozer badakat, ez dago harreman ikanpoak egin lehiotxo bat gora begiro, argiztapen natural bat. Logika oso arraro batzun gainean eraikitako produktu bada, udalek egile esan ezaukaten nun aukeratua, hori dago, hori eskaintze dute, baina atentzio egiten digu, ez egotea beste, hau izatea gure soluzio honena, gizarte bezala, gai izan gehanean, hain gauza ederra eta egiteko, bitu. Honetan, berriro goaz, zer ematen dio garantzia? Antibandalikoa izatea, mantenimendu erresa eukitzia, eta ezer gutxi gehiago. Zeharkatuko dugu orain Urbieta kalea eta aitortuko dugu hemen apunteetan genuela jarria, plaza berria zeharkatuko dugu. Eta apuntatua genuen hemen, aipatuko genuela konsumorik gabeko topagune posiblea badela kale hau. Gaur egia da konsumorako aukera badugula, baina esanen dugu zergatik merkatua dugu gaur, larunbat goiza eta konsumoa aukera badugu, baina azetankerakoa, ez da?
hau izan daiteke dena dela topagune bat, egokia, ez? Bai, hori da, ikusten dana da oso plaza atsegina, zuaitzekin, itzalguneekin eta aterpetxoren batekin ere, eta badaude tabernak, badaude konsumo puntuak, jendia topo egiteko, baina baita ere aukera dago, bertatik bertara baita ere, eserleku asko daudelako, bertan eserita egoteko eta plazan bizitzan parte izateko eta taberna bateko terrazan egon gabe. Hori gaur egun plaza askotan ja ez da posible. Egonean egoteko tokiak... Barkatu hemen parentesi bat egin nahi izatea, baina Mirenen azalpenek niri biziki lagundu zidaten ohartzen horretaz, halako espazioek duten garrantziaz. Baina bereziki argigarria egin zitzaidan, esan zuenean ez dela aski egonean egoteko tokiak izatearekin, toki horiek non dauden horrek ere baduela garrantzia. Bankuak, kontsumitu gabe sozializatzeko tokiak, horien guztiak gauzak gertatzen diren tokietan izan behar direla esan zuen nolabait. Bai, behin baino gehiagotan aipatu zuen gainera Miren Bibesek gauzak gertatzen diren tokietan egon behar dela, eta egia da, igual ikusten dugula nola jartzen dituzten banku batzuk toki batean edo bestean, baina, klaro, banku horiek ari baldin badira, adibidez, horma huts bati begira, ez, besterik gabe, eta edo igual batzutan eskaparate bai, baina eskaparate inora, deus erakusten ez duten eskaparate horietan, ez, eta bai, nola zioen gainera, sozializatzeko, jendea gauzak egiten ikuste gutxa hori ere aktibaziorako, ez, daitekela, eta nire horrekin, bai, gelitu nintzen hor, plaza berrian ginelarik izan zen. Hori da. Eta handik, hemen dute, trazatua egin genuen ibilbidea, handikane, azaroak 25 plazara egin genuen, ezta? Bai, hori da. Eta hortaz, azarako 25 plaza aipatu dugularik, badugu aitzakia atzera ere Hernaniko bilbide moreari erreparatzeko, hau ere puntu more horietako bat baitzen. Beraz, beste parentesi txiki bat bai, puntu more bat, diogun bezala, azarako 25 plaza, eta horregatik entzule, hau zuri esaten dizut, aditu hortaz, plaza hori zergatik eta zertarako den ibilbide morearen parte, eta zergatik berote den aitortza hori herrian. Eta segidan adituko dugu, zona hori arkitektonikoki nolakoa den. Horri buruzko azalpenak ere baditugulako eskura. Azaroaren 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen dugu. Egun hau Dominikar Errepublikan, 1960ko azaroaren 25ean, hiltzituzten Miraba Laizparen omenez ospatzen da. 3 ahizpa ziren, Leonidas Trujilloren diktaduraren aurka gogor borrokatu zirenak. Behin baino gehiagotan espetxeratu, bortxatu eta torturatu zituzten, eta azkenean egun horretan hil egin zituzten. Haien omenez ezarri zen egun hau. Estreinakoz 1981ean, Latinoamerikan, eta ondoren zabaldu egin zen. Hernani indarkeria matxistatik salbu ez dagoelako erabaki zuten plaza bati izen hau ematea. Eta zergatik zehazki plaza honi? Indarkeria matxistak Txaro Roman bizilaguna erail zuelako. Haren omenez eta indarkeria matxistaren aurkako borrokaren ikur izan dadin, 2023tik hau azaroak 25 plaza da. Alezarretik ateratzen ari gara eta Miren Patxi paisaia aldatzen ari dela ere ikusten dugu. Hemen etxe bizitza eraikin berriagoak ikusten ditugu, altuagoak, handiagoak, espazio zabalagoak, hirigintzaren edo hirigintza feministaren ikuspegitik zer esaten digu aldaketa honek? Hirigintza feministaren ikuspegitik ez dakit, baina guk ikuste ditugu aldaketak zeintzu dian, ezta? Lehen pixkat erreparatu digun gaiei begiratuta, esaten duna, balkoien artean kalea estuak zian, balkoien artean hurbiltasuna zeon, beraz, bizilagunen artean hitz egiteko aukera zeon leiho batetik bestera, ezta? Oain hemen kalea ikuste dezuet, desente zabalagoa dela, bizilagun batek bestiakin hitz egiteko buia desenten beharko luke, alde batetik bestera, hemen beste kale hauek horren zabalak dira, hemen lehen
Oain ikusiko dugu, kale hau ja trafikoa baretuta dauka, baina lehen bi norantzako galtzada bat zeukan, eta ikuste ditugu baita ere espaloi zabalak, zuhaitzak, eta horrek ere badaka bere garrantzia. Azkenean etxe bizitzek jasotzen dute argitasun gehiago, aireztapena ere hobia da. Eta eraikina berriak izatea baita ere suposatzen du eraikitzeko modua ere desberdina dela, leiho handiagoak izan ditzakete eta ez alde zaharrekoak bezain estuak edo txikiak. Bestelako aukera batzuk emate ditu, bere gauza alde honekin eta bere alde ez horren honekin edo positibo. Bueno, ibilbide morearen barreneko beste geldialdi batean gaude, kasu honetan izen propio bat duena, Aimar Elosegi Ansa Moio. Askok ezagutuko duzu bere historia, baina 2007 urtean bere buruaz beste egin zuen gazte trans hernaniarra zen Moio. Haren heriotzak astindua eragin zuen herrian, transfobiaren aurka herria esnaraztea lortu zuen eta Hernaniko herriak erantzun irmoa eman zuen orduan. Eta, trans kolektiboa ikusaraztea, edo trans pertsonak ikusaraztea, eta herri gisa memoria ariketa kolektibo bat egiteala kale honen asmoa, pertsona guztiak askeak izateko bidean urratsa eta geralekua izan nahi du. Haren omenez jarritako plaka ikus dezakegu hemen, gure gainean, honakoa dioena, izan nahi zuena izateko oztopo sozialak gainditu ezinik bere buruaz beste egin zuen transexuala. Baina herri mailan egindako omenaldiez eta aitortzaz gain, kale hauetatik harago ere haren historia eta haren kasua ezagutzera eman da, besteak beste, haren bizitza eta haren heriotzak eragindako eztanda jasotzen duen liburu bati esker. Katalin Minerren Moio gordetzea ezinezkoa zen izenburukoa, elkarrekin argitaratutakoa 2019an. Modu kolektiboan, esan bezala, eman zen erantzun hori plano intimora igarotzen ari zela ikusita, erabaki zuen Katalinek liburu hau egitea kontatzen duenez, haren lagun mina zen, Moioren lagun mina zen, eta hainbat elkarrezketa egin zituen, hainbat testigantza jaso zituen, eta nolabaiteko lan koral bat sortu zuen, haren lagun min izandakoaren omenez. Eta esanen dugu Perlata taldeak ere baduela kantu bat Moioren omenez. Geldialdi txikitxo bat eginen dugu hemen, gure inguruan ikusten ditugu kiroldegia, kulturetxea, olako plaza, estalitako plaza moduko bat, osasun etxea ere mendik gertu dagoela uste dut, naiz eta ez dakidan, beitu, komunak ere hor daude. Hainbat ekipamendu, hainbat zerbitzu, miren Patxi, hiriak zaintzaren ikuspegitik, edo hirien diseinua egiterako hain zaintzari garrantzia eman nahi badiogu, halako ekipamenduak irisgarriak izatea, gertu egotea ezinbestekoa da, ezta? Bai. Iruditzen zaiguna da, ekipamendu bakoitzak bere izena zaratago, erantzun eman behar diola bestelako gaiei ere. Hemen kasu honetan, hurbil dazkagu bata bestian gandikan, bai kulturetxea, kiroldegia onduan daude, osasun zentroa ere bai esan dezuen bezala, baina kasu askotan, dakago kulturetxe bat herriko punta batean, eta kulturetxea nola da, bakarrikan kultura sailak kudeatzen ditun gaiak ere ematen ditu, ezta? Eta iruditzen zaigu ikuspegi hori aldatu beharra da, hola, azkenean osasun gintzan esaten den bezala, osasuna politika guztietan, guk ekipamendu bat daukagunean, baitaren ikusten saiatu behar degula, sail ezberdinen lanak bateratzen ekipamendu hortan, ezta? Eta erantzuna ematen, adibidez, kiroldegitikan erantzuna ematean, kirol arloko beharrei, baina baita ere zergatik ez zaintza lana kontuan izan.
Ze adibidez oso ohikoa da hori aurra txikia dianean eta eraman behar dituzula igerilekura ikastaroa. Eta ikastaroa bakarrikan ordu erdikoa da, eta zu jutezea zure umiakin, eta umia tarte batez igerilekoan dago, eta zu bitartean ez dizu beste ez erreiteko astirik ematen, ez da? Ordan, denbora guzti horiek batzen baldin baditugu, denbora asko dira. Eta astian badia azkenian ordu batzuk, ez da, hortan pasatzen dituzunak. Ordan, zergatik bakarrikan kirola erantzuna eman, zergatik bakarrikan justu jarduera horri, ez da. Aukera eman baita ere, bestelako, begiratu ingurura eta azkenian ikusi besteik ez dago, zenbat denbora jote zaigun gauza guztietan. Ordan erantzuna ematea, beste modu batera, baita ere. Bai, eta gero, ekipamendue gero hirian daukaten beste eragin oso handi bat iruditzen zaiguna da, berez formala. Formalki, kirolgune bat oso azalera handia kiroldegi batek. Orduan, olako azalera handia daukan eraikin batez ere hemen gainera, Alde Zaharran onduan kokatuta dagoela, ikusten duguna eskala aldaketa oso handia gertatzen dela, ezta? Eta horrek zer eragiten du? Kiroldegi horren kanpoko fatxada ez baldin badago pentsatuta, kanpoako harreman horrekin sortzen dituna dela horma itxu bat. Ez da harreman bat, barrua eta kanpoan artekoa, ez da? Orduan, horma itxuek hiriai ez dio asko aportatzen. Zeituan konturatzen gara, ez da, ze kaletatik gustatzen zaigun pasiatzea eta zeintzutatik ez, ez da? Nun gertatzen den zerbait eta nun ez den ezer gertatuko. Orduan, hor maitxuak dazkagunean, aspertutegea, ez saiatzea hortik ez pasatzen, beraz, leku hori bihurtuko da, leku bat ez atsegina, jende presentzia gutxiokiko duna, beraz, baita ere, guaz berriro, segurtasunea. Hautemandako segurtasuna beti izango da baxu, zergatik, hor ez da bilelako jendeik, zergatik, ez da lako atsegina hortikan ibiltzia, ez da? Orduan, kontuan eduki behar da baita ere, neurria, baita ere gero harremana kanpoa eta barruakin, eta orduan, askotan gustatzen zaigu esatea, ekipamenduek inberko luketela nolabait, isuri kanpoaka, beraien jarduera nolabait kanpoaraino isuri, eta erakutsi ongi etorria zea hemen, ez da torno bat pasatu behar dezu eta ja erabili dezakezu ekipamendu hau, baizik eta isuri zure jarduera kanporaino, eta horrela lortuko duzu baita ere, kanpo barru harreman hori, atseginagoa izatea eta zuzeu ere ongi etorria izatea leku hortan. Ez dakit nondik? Mendik, kale honetatik. Biribilgunera gindoa zela, elkarri begiratu diogu eta esan ez bezala erreparatu zer dagoen balkoietan, zer dagoen lehioetan, eta, egia da oraindik imintzio dagoela euria hasiko ote duen, ezta, baina alere ikusi dugu arropa mordoska bat, horre eskegita, jendeak edatu ditu arropak hemen, eta hori argigarria da zerbait aipatzeko, baduzu zer esan Apatxi. Bai, gu askotan esaten dugu, hirigintzak ez dio kaso egiten etxeko lanei. Ez ditu kontuan hartzen. Lan asko egiten da etxietan, eta ez du kontuan hartzen, inun ez da ezer agertzen, esate behin ezagun. Ez, bai, hartzen du kontuan. Esaten du, esegitago erropa ez dela ikusi behar. Ara, bitu, kontuan izan du etxeko lana, hain justu, iruditzen zaiena da, hori zatarra dela. Ordenantza estetikotan, eta hor da bere lekua, hor da kokatuta, esaten du. Erropa esegitago, erropa hori ez ikusi behar, araudiak eskatzen duna da, etxebizitza bat iten danean, esegitoki bat egin behar dela, eta esegitoki horrek bere lanetako bat izango dela, erropa eskutatzia, hori da bere funtzioa. Eta izen horrekin, dimensio minimo batzu, neurri minimo batzu ezartzen ditu, 5 metroko lokarri bat kabitu behar zaigu, eta metro bateko zatitan jarri daiteke. Halako 5 metro bateko 5 zatikin horrekin beteko genuke araudia. Beti eukitzen dugu halako sospetxa bat zenbaki magiko hauekin, eta 6 kiloko lavadora gau etxean, eta egin genuen prueba, beti eta jarri genuen, 12 metro erropa ateatzen da horrelako lavadora batetik, orduan, zerta dator 5 metro esate hori. Jartzen degunean, esegitoki bat egin behar horretan, esaten nahi gana da, debekatuko dizut beste ozen lekutan esegitzia erropa, en el fondo hori esate dute, hemen aurrean dakagun zebrabide hau bezala, ez da, zebrabidea jartzen digutenean, esaten digutena da, ez gurutzatu beste inondik. Esegitokia jartzen digutenean, esaten digute, ez egi erropa,
Eta arrazoi estetiko bateatik, gu hain hemen bertan bilduta gaudenok erabaki genezake, euskalo. Kotxeak aparkauta zatara diala. Derbente horlako erabakiat hartu genezake, eta esan, orain hau zuek eskutatu beharko zuek kotxia, zerri emate zaion garrantzia, berriro guaz gauza horretara. Hemendik aurrera patxi arropa egitea eratuta ikusten duguna gero pentsa genezake irautza txiki bat badela, edo desobedientzia. Eta orduan, mikrofonoetatik kanpo botatzen nuen zuk, Uxue, arropak kalera begira eskegitzea ez ote den desobedientzia zibilaren adibide bat, ezta? Gordea dute, asko gustatu zitzaidan. Bai, gainera, uste dut, lehendik ere beste adibideren batean aipatu zuen iraultza txiki hitza Mirenek, eta orain hau aipatu zuenean Patxik zer erakusten duten arropa horiek eskegita, bai, iruditu zitzaidan, behintzat iraultza txiki bat badela, naiz eta batzuen iritziz, izan daitekeen iria itxustea dakarren zerbait, ez? Bai. Iraultza txiki bat, eta orduan, edatuta dauden arropa horiek, badira bandera moduko batzuk, hori ere ustut aipatu zuen Patxi gero. Hori ere ikasi genuen eta hartuko ditugu bandera moduan, bai. Maindireak, arropak, banderak. Baina, gauza gehiago ere ikasi genituen, segi dezagun bidea errepasatzen, Uxue, ea nola eraman gintuzun urrengo geltokiraino. Egin dugu ibilalditxo bat, onaino iristeko, utzi dugu alde batera lako biribilgune handi bat, uste baina handiagoa zen azkenerako, utzi dugu garbitoki bat ere, ordainpeko garbitoki bat ere, eta hori lotu genezake Arestian aipatu dugun zera horrekin, ez da, etxean arropak garbitu eta eskegitzeko ezintasun horrekin, kapitalismoak eskaintzen du alternatiba bat, ordainpekoa izanik ere, eta onaino iritsi gara, hemen kale zabal bat dugu, egiari zor, ez du ikustekorik Aldezarreko kale estu hoiekin, ez da, baina zabaltasuna aipatzeko ez ezik beste zerbaitetarako ere, etorri gara ona, ekarpena egiten diolakoan espazio publikoari Miren esaguzu zergatik. Bai, hemen ikusten duguna da kale zabal bat, berez oinezkoa dana, baina baita ere ikusten dugu alde batetikan daukala garajeak dira alde batetikan, eta orduan ez da beheko solairuak ez da karremanikan espazio publikoakin, ez da? Orduan da, ekipamenduakin esate gendun gauza bea, beheko solairu horrek espaldi ezer ematen kale hori bilakatzen dela nolabait kale arraro bat. Ezta? Ikusten duguna da asimetria bat dagoela, ezta? Bestaldean bai taberna bat edo beste badakagu, baina hemen ez daude komertzio txikia, ez daude merkataritza txikia, orduan kale hau alde batean taberna bat dugu, terraza bat ere baduena, bestean berriz hori da, ez dugu lehiorik gure altueran, ondoan, ez dugu altuerarik, hemen, bai, horma itxua deitu diogu, edo horma behintzat, ezakite, manpara baten estiloan, inor ez da egonen hor begira, eta beraz horrez dugu zeren ondotik pasatu, ez da hori da? Hori da, eta hori da baita ere arazo bat ikusten duguna, nolabait ez merkataritzakin, baina bai zeinbait zerbitzukin herrietan daudenak, ez da? Adibidez fisio bat, edo dentista, edo horrek, askotan biniloak jartzen dituzte, ez da, eskaparatetan. Orduan, erakusleio bat izatetik pasatzen da argi pixkat sartzeko aukera bat barrura, baina kanpoa ez dio ezer eskaintzen. Orduan, hori isixa bilakatzen da horma itxu bat bezala, ez da, azkenean ezer gutxi eskaintzen zaio. Gure proposamena batzutan izaten da nolabait saiatzea lehengo eskaparat erakusleio horretako lehengo metruak edo zerbait ematia kaliari. Bestela kaliak lehen esate genduna bilakatzen dira leku aspergarriak, gogaikarriak eta ez atseginak, eta orduan bez dira kale biziak, ez da, eta nahi duguna beti kale biziak da. Kale biziak danak ezin dira izan, hori garbi da, herri bateko kale guztiak ez dira izango biziak, baina bai bizigarritasun pixka bat eukitzia, ez da, eta horren erakusleio bat izatea, ez da, nola bai. Horrekin lotuta, baieztapen bat, uste dudanak gezurtatu eginen duzula, kale zabalak beti dira hobeak. Egia gezurra zen neurritan. Esango genuke, segun eta nolakoak dian. Nik uste tonezkeo ja, zuetako edo zeinek ja, gai dela esateko, ze baldintza pian izango dan kale hori zabala izanik,
hobia beste bat baino, ez da? Azkenean, kale zabalen arazoa lehen ikuste gendun, trafikoak gurutzatzen baldin badu, trafikoak sortzen du nolabaiteko trintxera bat, eta gu bakarri pasa gaitezke zebrabidetik, beraz oso puntu zehatzetan pasa gaitezke, eta kale horren zeharkakotasuna hor bakarrik dago, eta aldiz hontan oinezkoa dala dana, esango genu dana oinezkoa izanik, zergatik ez da bizillo, ez da? Ez da eskalako baldintza berdinak alde batian eta bestian. Edo ez berdinak baizik eta alde bat horma bat, baina horma bat baizik ez dela, ez da? Berez bestaldera hemendik pasa gaitezke eta da, edandik, urrengotik, berdina da, simetrikoa. Ez, hau behar egin, Hemendik. Ez du ematen, baina pasabidea da. Orain etorri zait gogora, Hernanin barna gurekin batera bidea egin zutenetako batek, hanez ere esan zidan txangoa bukatu ondoan, edo ezakit txangoa bukatzea arginenean, edo esan zidan, eta honekin gero saio bat egin behar duzu, zelan izanen duzuen, hau guztia podcast saio bakarrean kabiarazteko. Ia nola molatzen zareten. Bai, eta arrazoi zuen ez dugu katuko. Polita izan zen, baina konforteren mutik ateratzeak baditu bere ondorioak. Bai, arrazoi du. Eta hortan gabiltza hemen saiatzen moldatzen ari bai, ari gara moldatzen. Bai. Baina, nik hori esan zidanean, aitortu nuen baietz nik ere susmo hori nuela, eta esan nion, saio honek, orain grabatzen ari garen saio honek, beharko zuela izan, ez guztiaren bilketa, baizik eta sintesiarik eta bat derrigor. Kanpoan utzi beharko genituzkela zenbait lezio, eta iruzkin, adibidez... Adibidez Portxena, agian, ez da? Bai, adibidez Portxena, baina, baitu, aipatu duzunez gero, ez dakit nahiko zenuken gogora ekarri zer ikasi zenuen esan behar nuen, genuen, ez dakit igual, ia berdin dugun gogoan, Portxen inguruan zer ba? Besterik gabe, nik adibidez inoiz ez nien begiratua modu horretara Portxei, baina, eta beste gauza askori ere ez, baina Miren Bibes eta Patxi Galarrak nabarmendu ziguten zeinen importanteak diren adibidez Portxetako zutabeak, ez? Eraikinari usteko bainoago beste funtzio batzuk ere izaten dituztelako, baina askotan helburu estetikoa izaten dute eta lortu nahi izaten den estetikaren arabera diseinatzen direla ondorioz. Eta horrek ondorio batzuk dituela. Eta ipatu zituzten, alderdi askori erreparatuta daude zutabe diferenteak hori bagenekin jakina, baina adibidez, zutabe motaren arabera, gauza diferenteak ekartzen zizkietela, Portxeetako pasabide hoiei, baita argiztapenarekin lotuta, sartzen zen argiari lotuta, zutabe mota bat jarri, diferente argia, noski. Bai, hori da, eta askotan zutabe astunegi edo zabalegiz betetako Portxeak puntu beltz bihurtzen zirela, pasabide iluna bihurtzen zirelako, eta hortaz, hautemandako segurtasunean eragin handia zuela horrek, ze, nork nahi du zeharkatu pasabide bat ilunetan, ez? Eta, horixe da aipatu ziren beste gauzetako bat, baina, egia esan 100 lezio jaso genituen, Eta berretxiko dugu, ezin direla denak jaso, baina, ari garela errepaso honen ondarrean, nik nahi nukela gogora ekarri nola itxi genuen ibilaldi hau, zein izan zen azken ginda edo, ez da? Azken geltokia nolakoa izan zen freskatzeko hastia izanen dugu hortako bai, ez? Guk ala nahi badugu bai, beraz, aurrera. Aurrera, Gure azken geralekoan gaude, Portxe eder eta argitxu batean hartu dugu aterpe eta hemen egin ditugu azken azalpenak. Dakizuen bezala hau Hernaniko kulturarteko plaza feministala, oso eraikin ederra da, lehioak morez margotuta ditu, fatxadan zehar loreak ere margotuta, inguruan benetazko loreak, oso ederra da. Eta espazionek 2021ean ireki zituen ateak feminismoaren eta feminismoaren alde eta arrazakiriaren aurka lan egiteko referentziazko espazio gisa. Abia puntura joan da, Hernanin 2001ean sortu zen berdintasun arloa eta arekin batera ia berdintasun kontseilua, herritarrentzat zabalik dagoena.
berdintasun arloak 2012an plaza feminista sortu zuen, eta bere egoitza gisa hartu zuen, baina eraikin propiorik ez zuen eta espazioa azkar gelditu zen txiki. Eta proiektu hartatik abiatuta zerbait zabalagoa sortzea erabaki zuten, eta 2015 urtean udalak emakumeen etxea sortzeko konpromisoa hartu zuen, eta espazio berria egokitu zuen Florida kalean. Etxe hori modu kolektiboan eraikitzeko 2016 urtean parte hartze prozesu zabal bat abiatu zuten. Zenbait urtez egon ziren eztabaidatzen, hausnartzen modu kolektiboan esan bezala, modu transbertsalean, mugimendu feministarekin eta herritarrekin elkarlanean, eta hizketaldi luzeen ondoren urte batzuk geroago, eta eraikina erabat eraldatuta 2021ko irailaren 11an zabaldu zituen ateak orain dagoen moduan. Eta kulturarteko plaza feminista egun osoan dago zabalik eta askotariko zerbitzu, ekimen eta baliabideak eskaintzen ditu. Hala nola, adibide batzuk aipatzearren, emakumeentzako jabetze eskola, aholkularitza, dokumentazio gunea, erakusketak, hitzaldiak, mahai-inguruak edo tailerrak. Horrez gain, Amer sosarrazakeriaren bulegoa eta berdintasun, kulturartekotasun eta lankidatza arloen udal bulegoa hartzen ditu, eta beti egoten dira bi langile hemen, erantzuteko eta atenditzeko prest. Beraz, hausnarketarako, formakuntzarako, ekintzetarako referentziazko gune bat izan nahi du eta pentsatzen dut badela, ja badituelako urte batzuk, suposatzen dut zuetako batzuek ezagutuko duzuela, ezakit esperientziarik kontatu nahi duzuen honekin. Bueno, nire kasun erabiltzaile anitza ez, bai dokumentalak eta ematen dituztenean, hitzaldiak ematen dituztenean, jabetza eskolako ikastaroak, denetatik Amerrek ere antolatzen ditu ekintzetara, bai, asko etortzen geha, eta baina beti da atsegina, hor bauka agora itxurako ere espazio bat, nik uste mereziko dula gero sartzea, ez sartzeko ideia zego, baina polipolitia da, eta egia esan oso gustora etortzen geha beti. Bai, hori da ez, azkenean nik espazio hau ere lehenago ezagutzen nun, hau ikastola bat zalako lehen eta ez dauka zer ikusirik. Orduan orain mapaten etorri eta espazio hau ere gure sentitu eta emakume artean hori, haude eskola asko eta bilgune bezala erabiltzen dugu eta pasada bat da. Esan hemen gauden batzuk ere hemen ezagutu geha, orduan bai, adibide polita da ez, ikusteko herrian asko erabiltzen dela eta sareak ere badauzkagula honi esker. Beraz oso errotuta dagoela eta oso parte hartzailea dela. Interesgarria zalantzarik gabe, gehiago ezagutzeko aukera. Berria FM. Berriako podcast egisa. Berria FM. Erronka handia zen gaurkoa, Bai, erronka izanik nola ekarri Hernani podcastera, hori batetik, edo nola ekarri ona besteak beste, Miren Bibes, Patxi Galarraga, Maialen Apezetxea, ezta? Bai, nola ekarri hainbeste ahots eta soinu. Baina, egin dugu, moldatu gara, nola edo ala, eta entzule susmo bat dugu, eta sinetxita gaude beteko dela. Baldin eta onaino ailegatu bazara, kasi seguru aurrerantzean ez diozula zeure hiriari berdin begiratuko. Nola esan, sentitzen dugu, ez? Sentitzen dugu ala izatea. Bai, sentitu edo horrelako zerbait. Entzule eskerrik asko eta aurren arte. Aio!